Laster arte agur. Arratsaldeon, Andoni. Kandido, aspaldiko. Eskerrik asko totzagatik. Beste nonbait geratu izan magina igual hobe, ezta? Ezagun gehiagi ditu karralde. Lasai. Gustura bueltatzen hau kerrira. Zer hartu nahi duk? Ez, oraingoz, ez. Bueno, amorratzen nauk ire berbak entzuteko. Aitaren heriotza ikertzen ari nauk. Bihotzeko aiota etzuan hilba? Hori uste ditek denek, baina ni seguru naguk ezetz. Nekanek badik ire deiaren barri? Ez. Eta hau eraingoz ezer jakiten ez badu. Kontua duk aitak apartamentu bat zuela. Eta familiako inork genekian. Hemen, arralden? Botainetan. Eta egoa izbertan? Bai. Eta oraindik ez diatoletzen zertarako behaztitian ana aurkitu ditu gauzak. Pasaporte faltsuak, bere datu eta argazkiarekin. Modu arraroan hildako hainbat preso iren fitxa polizialak. Pistolak. Ik badakik zer dena guztia, ez da? Duela 15 bat urte ikerketa berezia egin zuen ertzantza barruan. Susmoa zegoan, agente talde klandestino bat zebilela bere kabuz jokatzen. Talde klandestino bat? Bai. Ikerketa polizialetan nahikoa afrogarik aurkitu ez eta zigortzen ez dituzten gaizkileak garbitzeaz arduratzen zuen taldea. Ikerketa zorrotza izan zuen, baina ahalegin handiak egin izan arren, ez zuen ezer garbirik atera. Ez zegoan ezeren frogarik eta ondorioz kasua artxibatu egin zitean. Eta aitaren heriotzak horrekin zerikusia izan dezakela uste du? Etzekiaz, baina zuen aita azkarra zuan. Kasua ikertu zuten ertzaina baino askoz be azkarragoa. Diru ere aurkitu nian apartamentuan. 20.000 euro, eskudirutan. Egin duk berba Germanekin? Ez. Apartamentuaren are etzi bat esan. Ik bakarrik dakik. Ja. Eta zergatik uste duk hil egin zutela? Pozo hilgarria zian tiradera batean gordeta. Bihotzeko eragin eta arrasturik usten ez duen sustantzia. Kasualitate handiakia, ez duk uste? Kandido, batzutan hobe izaten duk egia ez jakitea.
Eta zer lapurtu duten? Urrezko erlojua eta alabei auskalo. Ez dakit ze bitxi dituzten. Honek ze esan nahi du, lapur horiek hiltzutela Garbiñe? Hala ematen du, zuen lepoko honek hilketaren lekuan egon zirela, forgatzen du.